Kaixo, ongi etorria, funtzio arrazional bat dugunean, itxura hontan jarri behar dugu jakiteko bere bi asintotak zeintzu diren. Orduan, guk hau aldatu egin behar dugu. Eta hori nola egiten da? Zatiketa eginez. Jarri dezagun. Lau isa gehi amairu, zatituko dugu isa gehi irukin. Zenbana, launa, ezta? Orduan, atartzen zaigu, lau isa gehi amabit. Kenketa egiten badugu, ondarra da bat, horrak hemen jarriko dugu. Lehenengo jarriko dugu hemen ondarra. Horrak ondarra zen bada, bat zati isageiru. Eta gero zenbat oso, lau oso atazezkigu. Horrak guk honekin lan egingo dugu, eta ez horrekin. Hasiko gera. Bekoa izendatzailea jarriko dugu berdin 0, asintota aurkitzeko. Orduan, asintota izango zateke, isa berdin -3. Orduan, hori badakigu nun dagoen, ezta? Eta i asintota aurkituko dugu, bai, lau, hau delako. Orduan, bi asintotak aterata, egingo dugu grafiko bat jarri, eta bi asintotak marraztu. Isa berdin -3. Orduan, hau izango zateke asintota bat. Eta besteak, i berdin lau. Asintotak marraztu ondoren, orain pentsa dezakegu nun dagoen definituta horrela edo horrela. Gogoratuko zera, zenbaki hau positiboa denean, definituta daula lehenengo eta hirugarren kuadrantean. Horrela izango da orduan. Era ontara, eta ez horrela. Horrela da negatiboa denean. Horrela, atako zaigu hemendik eta hemendik. Orain taula egin beharko genuke eta balio desberdinak eman isari. Nik bi balio bakarrik aurkituko ditut. Eta horrekin nik uste dut marraztu dezakadara problemi gabe, ezta? Eta zeintzu dira horiek? Joagonez beti onera. Asituta vertikalera. Zein da? -3, ezta? Horra hartuko dut aurrekoa eta ondorengoa. Horra, -4 eta -2. Eta horrezkatuko dut. Zergatik, zenbaki osoak atako zertida dako. Orduan, horrezkatzeko dut -4kin izango litzateke. Bazati -4 gehiru da -1. Orduan, -1 gehi lau, 3 da. Orduan, izango litzateke hemen 3. Eta jartzen badut -2, izango litzateke bat zati -2 gehi 3, gehi lau. Hau zen bada, bat. Bat zati bat, gehi lau, 5. Orduan, bi puntu jarriko ditut, -4 denean da 3. -4 denean da 3. Eta -2 denean 5. -2 denean da 5. Horran horren, marraztu ezaket. Izango zateke, horako zerbait, ezta? Hora etortzen da, eta honea. Eta hemen ere berdin. Hora etortzen da, eta dijoa horrela. Gogatu, asintota ez dela ikutu behar, ez bat eta ez besteak. Eta kalkulatu behar baldin badugu, bere ebakidura puntua bai hor eta bai hor, zer egin behar dugu, jarri i berdin 0 eta isa berdin 0. Hori egingo dugun orduan. Urreko pausa. Isa berdin 0. Izango litzateke. I berdin bat gehi, 0 gehi 3. Eta izan berdina jartzen badiot hemen 12. Horra, 13 0, 13 lau baino gehiago. Isa arratzarekiko ebakidura puntua da i berdin 0 denean. Horrezkatzen dugu, gelduko litzaiguke 0 berdin, isa gehi 3 gehi lau, pasatzen dut kentzen, -4 berdin bat zati isa gehi 3, bidertzen pasatzen ditut, toragitzen zait, -4 isa, ken 12 berdin bat, pasatzen dut hau batutzen, -4 isa berdin 13, eta pasatzen badu zatitzen, gehituko ditzaioke, -13 laurde. Hemen jarriko dut orduan, ebakidura puntua, izango litzateke, -13 laurden, 0. Eta horrela maituko genuke ariketa hau. Beste bat arte, agur?